batuketa, baina kenketa zelan egingo dugu. Kenketa apur bat regletekin zailagoa bai da, bai? Orduen, estimazioaren bitartez berden egingo dugu batuketa bezala. Baina, nik bosteri kentzean nahi badiot zatitxo hau, mosten bot, bai, eta kentzen bot, ze zati gelditzen da, zema falta da ona heltzeko, ezta? Bia, bosken 3 da 2, bai? Hori da, apur bat zailagoa, baina baita ere kontzeptu desberdin bat lantzen gabiz. Zema falta dan bostera heltzeko, ze zati falta dan hor, bai? Zenbat handiagoa dan, bale? Baitxabe, kenketa lantzeko egin aldoguz paretak, bai? Eta paretetan, aztertu gero, kentzen baldin badugu regleta bat, hau da, hemen agertzen dan, ezta? Si tenemos 3 caramelos y nos comemos 2, ¿cuántos nos quedan en el paquete? Ipintzen du. Kusten duzue? Bai? Da, nik esan dudan mozala. Hemen agertzen da, resolución de problemas modelizados, orales y visuales. Bai? Osa, hau dokumentua pasoko zuet, hemen behitxu, bi arbela bezala egiten dute. Bai? Oso ondo dago, orduan nik igoko dut hau dokumentua, eta zuek irakurri eta dozein duda bagaldetu.